Kaixo ikusentzuleok, ni Luke Naizpurua naiz 21 urteko zumaiarra, eta gaur, kirol zoragarri eta tekniko bati buruz hitz egingo dizuet. Askotan pisuak altxatzearekin bakarrik lotzen bada ere, askoz gehiago da. Indarra, teknika, mugikortasun eta kontzentrazio eskatzen ditu kirol honek. Eta lan honetan, bere oinarri, onura eta erronkak ezagutuko ditugu. Ba al dakizue zer kiroletaz ari garen hitz egiten? Halterofilia lurretik buru gainera diskoz karratutako barra altxatzean datza, eta bi mugimendutan egiten da, abiada eta bi denboratan. Gizonezkoentzat 1896tik da kirol olimpikoa, eta emakumezkoentzat 2000 urtetik. Mugimendu bakoitzak indar, teknika eta koordinazio zehatza eskatzen ditu. Halterofilian bi mugimendu nagusi daude, abiada eta bi denborak. Abiada, argazkian ikus dezakegun bezala, barra lurretik buru gainera eramaten da mugimendu bakar batean, modu leherkorrean, eta teknika aldetik zailena da. Lau fase ezberdintzen dira, lehenengo bulkada, belaunak arte, bigarrena aldakara arte, hirugarrena barra azpian sartu arte gure gorputza, eta azkenik barra buru gainean altxatu eta egonkortu arte. Hemen ikus dezakegu bideo batean nola egiten den abiada. Bi denborak berriz bi fasetan egiten dira. Lehenengoa barra sorbaldetara eramaten da eta bigarrenean barra buru gainera bultzatzen da. Ariketa hauetan fase ezberdina daude. Lehenengoan 4 eta bigarrengoan 3. Eta orain bideoan ikusiko dugu nola egiten den bi denborak ariketa. Halterofilian onurai dagokionez, indar funtzional, indar leherkor, mugikortasun eta koordinazio eta disiplina mentalean onura asko ditu. Adibidez, gorputz osoko indarra hobetzen duelako, bereziki hanka, bizkar eta korean, abiadura eta erreakzioa eskatzen duten kiroletarako ezin hobea delako, eta pazientzia, konzentrazio eta lan konstantea behar direlako emaitza onak lortzeko. Arrisku eta lesioei dagokionez, lesioikoenak sorbalda, eskumutur, belaun eta gerrialdean izaten dira, eta prebentzioa, beroketa egokia, progresio kontrolatua, artikulazioen mugikortasuna lantzea eta jarraipen teknikoa egitea dira. Horrez gain, entrenatzaile kualifikatu baten gidaritzapean aritzea funtsezkoa da lesiorik gabe aurrera egin eta emaitza onak lortzeko. Halterofilia lehiaketa mailan, kirolariak 3 saiakera dituzte mugimendu bakoitzeko eta guztizko pisuaren arabera sailkatzen dira. Kirolariek pisuan araberako kategorietan lehiatzen dira eta hauek dira gizon eta emakumeen kategoriak. Hemen gizonezkoenak 55 kilotik 109 arte eta baita 109 gorako kategoria, eta emakumezkoetan 55 kilotik 87 arte. Normalean, pixaketa hau lehiaketa hasi baino 2 ordu lehenago egiten da eta kirolaria bere kategoriko pisuan egon beharko du. Ondorioz, halterofilia ez da barra pisutsu bat altxatzea bakarrik. Zehaztasun, estrategia, teknika eta norbere burua gainditzea eskatzen duen kirola da. Kirolari profesionala izan edo zure errendimendua hobetu nahi duen norbait baldin bazara, halterofilia oso tresna eraginkorra izan daiteke, errespetuz, pazientziaz eta teknika onarekin praktikatuz gero. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Bideo honi esker halterofiliaren oinarriak ezagutu ditugu eta informazio hori garrantzitsuena barneratzea lortu dugu. Ez ahaztu gustuko dut ematea bideoari eta nire kanalera gehitzea. Hurrengora arte ikus-entzuleok.